Rafael Ruiz Balerdiren Tizas ditu ikusgai Donostiako Altxerri Galeriak. Lorategi kristalizatuak dira, landaretza ekartzen didate gogora. Guztiak elkarrekin ikusita basoan zaudela ematen du. Leku fantastikoa da. Paketeak biltzeko paperean argizariz eta pastelez landutako tizak dira. 77 eta 85 urte bitartean, margolari donostierraren garairik oparoenean gauzatutakoak. Javier Biar, Bilboko Arte Ederren Museoaren zuzendaria aditua da. Eta Biarrek dio lan luze eta zorrotz baten ondoren iritsi zela tizetara. Balerdik berak maniatikotzat jotzen zuen garaiaren ostean. Konposizioak ez dira inbeste pentsatutakoak, senak gidatutako obrak dira. Lapitzez eta akuarelaz margotutako formatu txikiko lanak ere ikusgai daude. Artista aldarrikatu nahi dugu, Euskal Herritik kanpo ez ezaguna data zoritzarrez. Espresionismo abstraktuaren ordezkari izan zen Rafael Ruiz Balerdi. Altxerri Galeriarekin harreman estuenetakoa izan duen artista da. 84an erakutsi zituzten lehenengoz tizak bertan, eta galeriaren lehen erakusketaren protagonistetako bat izan zen. Era marzo... 1983ko martxoa zen. Eta erakusketa hartan gaur taldeko zenbait kide izan ziren. Txillida, Zumeta, Amable Arias, Amestoi, eta Balerdi bera talde horretako margolari handia zelako. Askatasunaren hiribidean zegoen Altxerri Galeria 1983an. Handik 2 urtera aldatu zen gaur egun egoitza duen Donostiako bulebarraren ondora. Lagun taldea osatzen zuten 3 bikote aurrerakoiek gune artistiko bat sortu nahi izan zuten. Kultura erreferentzia bilakatu zen, garai hartan ez baitzegoen beste zer hirian. Arte garaikideko 200 erakusketa baino gehiago antolatu ditu Altxerrik 30 urteotan. Artista gazteak sustatzea eta inguruko sortzaileen lanak erakustea izan dugu xede. Noizean behin nazioarteko artista ezezagunak ere ekarri ditugu. Gunter Forg, Penk eta Kunelis adibidez plazer hori izateagatik. Donostiako galeriarik zaharrenak azoketan ere ireki ditu bere ateak. 30 bisita baino gehiago egin ditu bere ibilbidean, Arko eta Koloniako eta Chicagoko ferietara. Esfortzu handia izan da, baina erabat asebete gaitu. Gainera, azoka hauetara joaten ez plazara, artista garrantzitsu askok ezetz esaten diote zure galeriari. Izan ere, euren lana atzerrira eraman nahi dute askok, Chicagora esaterako. Bere ondoan dago gordeta galeriaren historia, ikusleen eskuratako gainera, bildumagile izan edo neofito. Ezagutzen ez duzuna, ezin duzu desiratu. Beraz, artista horien lanak erakutsi eta bisitariekin hitz egiten dugu. Bezeroi sortzaile batzuen lanekin gozatzeko gogoa pizteko. Ez ezaguna izaten da galerien lan hori, zaleak sortzea. Jaza maite dutenek ere badute bere txokoa Altxerrin. Galerian behera baitago kluba. Izan ezagunak eta hasi berriak taula gainean elkarrekin biltzen dituen artearen beste alderdi bat. Y aquí tocan los grupos de jazz de Musikene. Musikeneko jazz taldeek jotzen dute hemen. Eskola uzten dutenean, jendaurrean jotzea falta zaie klubetan, hortxe dago eta jazzaren kultura. Eta hori, Altxerrik eskaintzen die. Jazzak musika jartzen du, eta Rafael Ruiz Balerdik Tizas, Altxerri Galeriaren 30. urteurrena ospatzeko.